Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon. Euskal Herrian ordu eremu bakarra dugu. Beraz, astelehen arratsaldea da Euskaltxoko guztietan. Baina gaurkoan ez. Gaurkoan, larunbata da Araban. Arabako Alabes futbol taldeak 0-1 irabazi zuen larunbatean Valentzian, Levanteren aurka eta horri esker lehen mailan jokatuko du datorren denboraldian. Hala, lau euskal talde hariko dira maila gorenean, Reala, Osasuna, Atletik eta Alabes. Eta ospakizunak gaur izango dira. Jaigiroa 5:30 hasiko da Andre Mari Zuriaren plazan, zuzeneko musikarekin. 7:00 Alabeseko jokalariak autobus ireki batean aterako dira Mendizorrotzatik eta Gasteizko kaleetatik ibiliko dira aipatu plazara iritsi arte, bertan bildutako zaleekin iguero ospatzeko. Aurrera bagora burua, deportivo kementzua, Gasteiz osoa daukazu gaurzutik, zurekin topa egiteko, maitasuna berritzeko, Alabezen abaroan Araba ez da biluzik. Astelehenak festarekin hastea, ez da ideia txarra inolaz ere. Agian, Azken Arrok Festivaletik oraindik etxeratu gabe daudenek festa giroa luzatu dezakete. Gasteizko Azken Arrok jaialdiak 58.500 ikusle izan ditu 3 egunetan. Orain arteko errekorra omen da, antolatzaileek egindako kalkuluen arabera. Atzoko arratsaldean zehar zaparrada bortitzak jasan behar izan zituzten arren, entzulek tingo iraun zuten jaialdian Iggy Popen kontzertuarekin gozatzen. Bright and hollow sky, you know it looks so good tonight. I am the passenger, I stay under glass. Jaialdiz jaialdi ibilitakoa da baita ere gaurko lehenengo efemeridearen protagonista. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Mario Duplantier lapurtar musikaria Gojira Death Metal taldekoa. Taldea 1986an sortu zuten Baionan eta inguruko herri batzuetako kidek osatzen dute. Gojira 3 aldiz egonda Grammy sarietarako izendatuta. Best Rock Album sailean behin eta Best Metal Performance sailean birritan. Begira, Grammy sarietarako izendapen asko lortu dituen beste abeslari bat ere aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaiozelako Macklemore estatubatuar rap abeslaria. 2014an rap album onenaren Grammy saria lortu zuen eta hau bete hortz geratu zen artista bera ere. Mundu guztiak uste baitzuen Kendrick Lamarrek irabaziko zuela. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up. First shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my Gerora Macklemore bera konartu zuen bazekiela, bere azalaren koloreagatik izan zela, bera zuria delako eta Lamar beltza. Zurien eta beltzen arteko gatazkaz asko daki gaurko egunez jaiotako Joshua Nkomok, Zimbabweko politikaria izandakoak.
1945-etik 1950 burdinbideetako langileen sindikatuko idazkari nagusi izan zen. Eta 57an ANC-ko Afrikako Kongresu Nazionaleko lehendakari izendatu zuten. Berak egindako lana oso garrantzitsua izan zen Rodesiako zurien menpekotasuna deiturikoa gainditzeko. I'm telling these tears go and fall away, oh, may the last one burn into flames. Freedom, freedom, I can't move, freedom, cut me loose, yeah. Freedom, freedom, where are you? 'Cause I need freedom too, I break chains all by myself. Eta gatazka batetik bestera, gaurko egunez, 1955an Aung San Suu Kyi jaio zen. Politikaria, Myanmarko demokraziaren aldeko Liga Nazionaleko burua, eta mundu mailan erresistentzia zibil baketsuaren simboloa. Besteak beste, Rafto eta Sharakov sariak, biak 80ean, eta Bakearen Nobel saria 81an irabazi ditu. Myanmarko diktadura militarraren kontra egiten duen borroka baketsuarengatik. 1980ko hauteskundeetan Myanmarko lehen ministro bihurtzekotan zen Aung San Suu Kyi, baina gobernuak balio gabe utzi zituen hauteskundeak eta Aung San atxilotu eta Yangongo espetxean sartu zuten. Orain Naypyidaoko espetxe batean atxilotuta dago eta 33 urteko zigorrak pilatu ditu. 2021ko otsailaren batean Birmaniako armadak emandako estatu kolpearen ondorioz egotzitako ia 20 delitu direla eta. Zimbabue, Myanmar, goazen pixkanaka etxera gerturatzen. Gaurko egunez jaio baitzen Fernando Aire Etxart Salvador. Bere garaiko bertsolari txapelketa eta sariketa gehienetan parte hartu zuen. 1946tik 60 bitartean, Hego Euskal Herriko bertsosaioetako asko irabazi zituen. 1960ko 62 eta 65ko bertsolari txapelketa nagusian 3. izan zen eta 67koan 2. Azken urte hartan txapelketa horren historian izan den gertakari ospetsuenetako baten protagonista izan zen. Alfonso Irigoyenek epaimaekideen erabakien emaitza irakurri zuen. Salvador bertsolaria uztapiderekin batera txapelaren atzetik lehiatzeko azken faserako pasa zela. Eta publikoak hori jakitean, txistu egin zuen. Salvadorrek orduan honako bertsoa bota zuen. Irabaztea merezi zuen bai, baina txistuen ostean epaileak ez ziren ausartu. Zorigaitzez 1976ko azaroaren 7an, Urepele bere jaioterrian eskaini zitzaion omenaldi egunean, bihotzekoa jota hiltzen Salvador. Salvadorren omenez, Xavier Letek Salvadorren eriotzean abesti ezaguna apailatu zuen. Azken aldian, Rosalenen ahotsean entzun ahal izan duguna. Orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertzoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakarra da desiozia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinez ez ikasia, ikasia. Eta guk gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu, entzulek txistuka hasi aurretik. Astelena da, eta astelen askotan bezala, Maia Etxeberria nutrizionista etorriko da, leptinari buruz hitz egitera.
Zer da leptina? Ba, hori azalduko digu Maik berak, gozea eta deskantsuaren artean dagoen loturaz hariko gara. Eta arropa jasangarria nola sortu duten kontatuko digu Wavebackeko Julen Urtsegik. Eta duela 40 urteko banderen gerraren inguruan ere hariko gara. Iker Gurrutxaga lankideak azken Arrok Festivalaren balantzea ere egingo digu. Eta balantzaka hasi egin beharko gara. Ekainak 19 ditu gaur, astelena da, hau, bigarren kafea da, eta gu zuekin egoteko irrikaz gaude. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, dagoeneko makuiurik gabe, June Romatet Ibarguren. Atxaldeon. Zuekin, laizter makuioen beharra izango duen, Julen Goikoetxe horregozo. Ja. Atxaleoni. Baita zuire. Eta ni goiuri ez izaran dian hau. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel. Ba, esan bezala, arratsaldeon guztioi, bigarren kafeak 611. saioa du, ekainak 19 eta gu hementxe gaude. Prest? Baina Julen zerbait gertatzen zaio? Ez, ari nintzen Juneri esaten boligrafo eskuan eukan, eta behatzak egin jautzen dut, eta mikroak hartu egiten du kasi metro batera egon da. Horrek esan digu oso mikrofono na dauzkagula. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Ba, 4:20 dira, eta guk egunero bezala saioak gure maite dutak elkarbanatzen hasi beharko dugu. Eta gaur ni hasiko naiz. Pixka bat gauza kaldatzearren. Oso ondo. Perfecto. Gaur, ekainak 19 Astelena. paseoaren mundu eguna da. Ara? Bai. Osea, egun nazioarteko egun honek sustatu nahi du hori, kaletik ibili eta hirietan galdu eta pasiatzen ibiltzea eta promenatzen eta gustora asko pausoz pauso, eta irakurri danean, grazia asko egin dit, duela gutxi lagun batek liburu bat oparitu zidan. La Flaneus izena duen liburu bat, ze badago kontzeptu bat, flaneur dela, paseatzaile frantses historikoak dira, flaneugak, gizonak beti, eta liburu honetan, egiten da pixka bat errepaso historikoa ez, emakumeok herrietan eta hirietan eta kaleetan hartzen dugun lekuari buruz, eta nola desberdina izan den historikoki ez, kaletik paseatzen dabilen emakume bat, edo gizon bat, eta liburu oso interesgarria da, eta beraz, nire maite duta, horixe, gomendi hori, La Flaneus liburua. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas Bai, Julen? Frantsesez bakarri dago?
Liburua? Bai. Ez. Beste esan barru, bestela ni bezalako baten zalperria, ni frantzesez tutik ere ez dakit eta horregatik. Galdera, Ingelesez irakurri dut. ingelesezko arekin saiatuko nintzateke. Ulertu ez dakit ulertuko nuke, baina saiatuko nintzateke. Réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble. Eta zeinek kontatuko digu bere maite duta? Julen, June? Ematen dunez nik. Bale, June. Bueno, nire maite duta da, aurreko astean etorri ziren kontatzea zama aurkeztu behar genuela asteburu honetan, eta, maite eta ze ondo juntzen proiektzio guztia. Ekaitza euki genuen eta momentu batean lehen laburmetraia jarri eta 3-4 minututara batean pantalla beltzean gelditu zen, argiak piztu ziren, baina hori konpondu eta gero, tximista batek jo zuenez. Dena pixka zeten behar izan genuen, baina, segituan konpondu zen dena, eta oso ondo juntzen, jendeak oso ondo hartu zuen, bai gure laburra, bai ondorengo solasaldia, eta hori, maite tegun hortan sortu zen giro hori. Zerria da bizitza jokoa, hartzen dudan egun sentia, eskaileretan bizitzea, zerriak utxa guztiak dira. Eta Julen zer maite duzuzok? Begira, Junek ekaitza ipatu duelaren inguruan, asteburuan, majo gota du, tximista erra ikusi ditugu, eta alde batetik maite dut, tximisten une horiek harrapatzen dakien jende hori. Txatzen dut kamera jarri eta tokatzen, baina horre gote utxa, eta horiek nola harrapatzen dituzten ikusteak gero egia da, ondoan tokatzea dizuenan grazia gehiagiztu egiten, ez? Sekulako danbatekoa jotzen ditu, eta horrela grazia gehiagiztu egiten, baina gero irudi ikusgarriak izaten dira beti ere ondori hori guzten ez dutenean, ez? Horrelako tximista batek jotzen duenen, gertatu litekelako, norbait inguruan egotea edo aberiaren bat egitea. Beraz, aberiarik egiten ez badute, ikusgarria dira, eta hori maite dut, horiek harrapatzen dituen jende hori. Eta bestetik maite dut baita ere gorputzari kontra egitea. Lehen aipatu duzu paseoaren eguna edo dela, gaurkoan, atzo, goizean esnatu eta izaten da, ajea ez, baina gorputza nagituta eta ezertarako gogo egirik gabe, baina lehioti begiratu eta gura liderra dago eta zerbait egiteko ere. Eta abiatu nintzen, tonto horrela txeti abiatu eta txipi-txapa, eta azken aldiko mendibueltarik ederren egin nuen, ez horrela sekulako horietakoa, baina bat gustora geratzeko moduko horietakoa, eta hori maite dut, gorputzari kontra egin, eta eguraldi hona dagoenean, izerdi txar batzu botatzeko ere ondo etortzen da, mendibuelta bat, eta atzo hori egin nuen, eta hori gustora. Borilla. Hakin txitxura izateko, bizarra luzatzen, ustea, eserria da. Eta dagoeneko gurean dugu, beraz galdetu egingo diogu, ea Mai Etxeberriak zer maite du. Nik maite dut, oantxe bertan itxasoak daukan temperatura. Dago zoragarri fresko, eta gehiagi beratuko da ziurrenik udara hontan, baina oain dago perfecto. Eta Julenek esan duen tximistena ere, nik ere asko maite dut. Bai, asteburuan oso bideo politak ikusi ditut. Ez zaizu, tokatu gertutik tximistarik, Ez, babesian ginen. Zabalduko ez duen, ikaraz ezkutatzea. Gure maite dutak elkarbanatuta aurrera jarraitu behar dugu maite ez ditugun bi kontzeptu izpide ditugula. Nekea eta gozea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Whenever I can, I hurt myself.
Eta aurreratu dizuegu galdera batekin, hasi behar genuela Mai Etxeberria Oteiren tartea. Leptinaz hitz egin behar digula, esan digulako, eta ez dugulako ideiarik ere, leptina zerote den. Mai. Bueno, hasi aurretik esan berdet, Instagramen ez dakindola jarri dezuen esaldia, eta hasi naiz irakurtzen esan dut, ez dakizer leptinarekin. Eta nere burua izan diot, zer da leptina? Esan behar dakat gaur gutxi da gaizkilo egin den atorrela. Zer da leptina? Baina ez zan leptina, zan leptina. Eta behin hau izan da, ja. Bueno, leptina da hormona bat. Gure gorputzean dagoen hormona bat, asetasunaren hormona bezala baita ere ezagutzen dana. Zuk Googleen jartzen badezu leptina, agertuko zezkizun titular guztiak dira, obesidad y leptina, cómo combatir la obesidad, bueno, denak daude obesitatearekin lotuta edo obesitate kontzeptuarekin lotuta behintzat. De hecho, leptina kontzeptua dator grekozko leptos hitzetik eta grekoz leptosek esan nahi du argala. Orduan, bueno, lodifobiatik ere badu ustet, kontzeptuak berak. Bai. Gure gorputzeko grasak sortzen duen hormona bat da, eta asetasuna ematen digu, ez? Gero hitz egingo dugu bere antagonikoa den hormonaren inguruan, baina asetasuna ematen digu. Grasak sortzen du, grasatik odolera pasatzen da, eta odoletik burmuinera. Eta orduan burmuinari iristen zaio mezua, listo, jan dugu nahikoa, ez dugu gehiago behar. Eta orduan asetasun sentsazioa iristen zaigu. Eta gero, obesitate nahi hain gutxi gustatzen zaiten kontzeptu horrekin, baina egia da oso gizenak dauden pertsonetan ikusi dela leptinarekiko erresistentzia bat dagoela gorputzean. Hau da, bazkenean, zenbat eta grasa gehiago gorputzean leptina gehiago ekoitziko dezu, baina iristen dela puntu bat edo muga bat non grasa kopuru batetik gora gorputzak erresistentzia bat sortzen du. Hau da, mezua jasotzen du, baina ez du eragiten. Orduan, asetasun sentsazio hori ez da agertzen. Eta hori da justifikazioa osasunaren izenean eta obesitatearen izenean hitz egiten dutenean, akatsa edo hor ikusten duten nonbait, azkenean justifikatzen dute horregatik pertsonak izenek asko jaten dutela. En teoria horrek hori oso murriztaia da, ez? Oso. Baina, egia da, bai dala arazo bat, eta aldi berean, gure regulatzeko formatu bat da, ez? Hau da, gorputzak, beti esan dute, pixu ideala, pixu idealaren kontzeptua, beste egun baten ere hitz egin dezakegu, ez? Baina, gorputz batek eukiko du pixu bat, egonkorra izango dana, formuletatik haratago. Ordun, horregatik gertatzen da pertsona askotan, ez? Bola batean gehiago jateagatik edo gutxiago jateagatik ez degula gizentzen edo argaltzen. Leptinak ere badauka bere eragina, pixka bat gizentzen dezu momentuan, leptina gehiago sortzen da, ez gozea murrizten zaizu, hoi da berez mekanismo fisiologikoa. Lodifobiatik ere asko daukana, esan berra dakat. Mai, barkatu gaurko klasea moztea, baina kontatu behar dizut gauza bat, pasaden ez duela 2 denboraldi bigarren kafean gertatu zena. Hitz egin nahi genuen ligatzeari buruz. Eta orduan Instagram bidez gure entzulei galdetu genien mesedez kontatzeko beraien lehenengo zita desastrosoenak nolakoak izan ziren. Eta entzule batek idatzi zigun kontatzeko. Behin, Tinderatik ezagututako mutil batekin geratu zela, mutil horren etxera joan zirela, eta mutil horrek ateraziola katxarro bat, pieza bat ezagit ze izena duen, baino kalkulatzeko grasa kopurua, gorputzan daukazun grasa kopurua, eta bada pintza moduko bat da, eta jartzen duzu ez dakit, sabel parean, eta hor esaten dizu, ze unekotan zenbat grasa daukazun. Lehenengo zitan. Azkar erakutsi zituen red flagak eta imaginatu hori 10. zitan egite izula. Ez, lehenengo izan zen, eta hor geratu zen zita, baino ez genekien, hau gero, osatu genuen, ez, gure entzulen esperientziakin horrelako reportaje moduko bat, eta ez genekien barre edo negarregin hori entzutean, ze batetik hain da surrealista
barre egitea besterik etzaigula geratzen, ze ez dakigu noren burutik pasa diteken, lehenengo zira batean, bida gustora nago, eta nola gustora nagon, barkatu, neurtu ingo dizut, grasa. Baina, bestetik esaten genuen, hori izote da ez, gorputzari egiten diogun, ez dakit, gehiagizko garrantzi, estetikari ematen diogun gehiagizko garrantziaren adibide bat. Eta kontatu behar nizu, Maili, Horri lotuta nahi aste hontan pasazait, ez aurreko astean, ondartzan neon eta aldamenean mutil kuadrilla bat neukan, eta batek esan zuen, lehenengo komentarioa, bazan gorputza irrazunota, baina, esan zuen batek. Nik nire neska lagunari ez nioke utziko toples egiten. Ta hurrengoak esan zuen. Nire neska lagunak ez ditut itiak eukiko, ze ez du grasarik eukiko. 5 minututan, esan un, nola dagon gizartea. Wow. Bakardadeak eta babesareak Horek ematen didana ezteak Beku ezberdinetara Eta bi bitxikeri hauek kontatuta jarraitu egingo dugu leptina zer den eta nola eragiten digun kontatzen. Bueno, leptina, esan dugu grasak sortzen dula, bereziki gauean sortzen dan hormona bat da, ez? Eta hor uste Instagramen galdera egin dezuela, ez? Zerik badaukat kuriosidadea, jendeak orokorrean zenbat orduro daukan gozea, ez? Egunean zer. Nik esango nuke, nik pertsonalki bezakit, 3-4, hombre, ez da berdina, 11etako bat egitea edo bazkari bat, ez? Bazkari bat gero denbora gehiago pasatzen duzu asetuta, baino gehien ez usteet 4 ordura esango nuke, ja gozea sartzen zaitela. Ez dakit emaitzak nolakoak izan dian. Pixkat denetarik dago, baina gehienek, entzulen eguneko 58ak erantzun du, 2 eta 4 orduen artean tortzen zaiela beraiei gozea, ondoren 4 eta 6, izan da bigarren emaitzarik, gehien errepikatu dena, 4 ordu, 6 ordu bitarte horretan, eta oso gutxik 6 eta 8 artean. Jesus. Beraz, 2 eta 4, 2-3-4 orduro gozea sartze zaie gure entzule gehienei. Eta, esango nuke, ni, adibidez, ados nagoela horrekin. Nik uste orokorra dala datu hori, 3-4 ordu azkenean da, gozaltzu bat ez duzakit 8, 11etakotik bazkarira, bazkaritik, igual pasazaitezke afarira asko bazkaldu badezu jangabe, baino, nik uste frekuentzia hori dala, ez? Ta, klaro, imaginatu, eguneko 24 ordutan bizi beharko bagenu 4 orduro janez. Ez? Osea, jeiki, jan, berriro lotara, hori evolutiboki ez da bat ere inteligentea, ez dezu deskantxatzen. Orduan, egunean zehar, ordu konkretu batzuero eukitzen dugu gozea, baina gauean aldiz ez. Ze, gauean sintetizatzen da gehien bat, leptina. Ara. Eta horregatik, pasaitzakegu, 8-9, inkluso 10-12, zorte dunak dian horiek, ordu, jangabe eta gozeri gabe gainera. Inoga sensiok erantzun du orduro. Orduro gozea, bueno. Orduro gozea. Beraz, horregatik ez da etorri orain, ze jaten ari da. Hau da, gozea sentitzen dugu leptina lanean ari denean? Lanean ari ez danean. Ez danean, hori da. Hori da. Bai, orduan, gauean lanean ari danez, ez dugu gozerik eukitzen. Eta gero, pertsona batzun arabera, ni adibidez naiz, gozerik gabe jekitzen da noitakoa, ez? Leptinaren efektuak iraungo dit, X, beste batzuk aldiz gozeakin esatzen dira, hori ez dakit zerren araberakoa da egia esan. Baino, leptina lanean ari dan bitartean ez daukagu gozerik. Ta ordun, urrengo puntua da, zer gertatzen da lo gutxi egiten degunean, ez? Lo gutxi egiten degunean, edo gaizki, edo lo harina, edo dena delakoa, leptina gutxiago ekoizten da gure gorputzean. Eta hor sartuko dugu beste izen arraro bat, dala grelina. Grelina. Leptina eta grelina dia antagonikoak dian bi hormona. Leptina da asetasunaren hormona, eta grelina da gozearen hormona. Ez dira lagunak. Ez dira lagunak. Bat baldin badago, bestea da ez dago, eta alderantziz. Aiba. Orduan, lo egiten degunean, leptina gutxiago ekoizten danez, grelina gehiago ekoizten da, eta ondorioz gozea handiago aukitzen dugu. Ez, nik ustet, hori denoi pasazegula, gautxarren bat euki, eta hurrengo gunean, egotea, premenstrual egongo bagina bezala, edo, eta gaina daukazun goze hori askotan da, gorputzak eskatzen dizu gozoa, eskatzen dizu... Gorputza diferente dago. Bai. Eta hori da horregatik, ez? Leptina gutxiago ekoitzi da, eta orduan grelina sortu da, eta goze hori handiagoa da. Eta
hori ulertzen ez badezu, sentitu ezakezu, jolintzatea kat gaur goze handiagoa. Ez daukat arrazoirik, ez dut kirol gehiago egin, edo ez dut, izan daiteke lo gutxiago edo lo okerragoa indezulako. Orduan azkenean egia izango da, modeloei eta aktore famatuei galdetzen dietenean zer egiten duten horrelako itxuroso egoteko eta beraiek erantzuten dute, 8 ordu lo egin eta listo eta besterik ez eta ez operazio estetikorik ez eta eta horrelakorik ez, bakarrik lo egin. Seguro. Beraz, garrantzitsua da, txantxak aparte, ondolo egitea. Garrantzitsua da ondolo egitea, eta kasu honetan, ikusten da, adibidez, gauez lan egiten duten pertsonetan, edo asko bidaiatzen duten pertsonetan, beraien elikadura patroia normalean asko aldatzen da. Oso kaotikoa izaten da, asko bidaiatzen dutenen kasuan, ordutegi aldaketak daudelako etengabe, eta gorputzak inkluso ez daukalako adaptatzeko denborarik, eta aldiz gauez lan egiten dutenen kasuan, hemen dauzkagu 2 kasu ez, beti gauez lan egiten dutenak, eta noizean behin, turnoka egiten dutelako, noizean behin gauez egitea tokatzen zaienak, orduan, jende honek ziklo alderantziz dauka, egunez lo egiten dute eta gauez bizidia, orduan horrek ere alteratzen du hormonan produkzioa, ze, klaro, suposatzen da gure gorputzak hormona batzuk sintetizatzen ditula gauez, ez dagoelako argirik. Orduan, egunez baldin mazaude lo, hor gauzak alderantzizkatzen dira pixka bat. Orduan, oso garrantzitsua da deskantsua, Uzet badakigula, ez? Denok dakigula, gero ja hortik aurrea, bakoitzak alduna egiten dula. Uzet badakigula, baina ez garela kontziente zenbat arlotan eragiten duen. Pentsatzen dugu, garrantzitsua dela lo egitea, nekatuta ez egoteko, baina ez gara kontziente, agian aserre balin bazaude hurrengo egunean, agian badela gaizki deskantsatu duzulako, bizkarrezurran mina balin badaukazu, agian ez duzulako ondo deskantsatu, edo gozea bera, eta egarria bera ere, badaudela lotuta deskantsatzearekin. Bai. Esan duzu bagartzen direla, bilatzaietan leptina jarri eta emaitza asko ez, eta obesitatearekin lotuta, eta pentsatzen dut emaitza horien hartan egongo dela baten bat. Nola jokatu edo nola kudeatu leptina argaltzeko? Bai, hor, eta niri unibertsitatean ere erakutsi diate ez, garrantzitsua dela dieta, garrantzitsua dela kirola, eta garrantzitsua dela loa. Eta 3 horiek eginda, jazta, formula ez da inxinplea, bestela, ez legoke pertsona gizenik munduan, eta ez legozke beste gauza asko. Orduan, ez da inxinplea, baino bai eragiten dula. Eta kasu konkretu batzutan bai enfatizatzen dela deskantsuaren kasua, ez? Baina, deskantsu ezak ere estresa ekar lezake, estresak deskantsu ezean eragin dezake, orduan, ezin dezu kontrolatu. Neurtu daiteke, leptina maila, edo gremlina maila, edo... Imaginatzen dut hori analitiketan begiratuko dela. Bai, baina, klaro, aldatzen dijoa orduka, orduan. Imaginatzen dut leptina neurtuko dela. Hombre, teorikoki hoberen gauaren erdian, baina gauaren erdian ez dizute analitika bat egingo, ez bazaude ingresatuta. Eta grelina aldiz, egunez, hori, bai, orduan... Baina ez dut uste bereziki begiratzen da hormona bat danik. Baina aktibatu dezakegu, ez, pentsatzen dut egongo dela jendeari interesatuko zaiola, ez dakit, aktibatu hormona hau argalago egoteko, edo horrelakoren bat, eta nolabait, ez dakit, hori lortzeko, ez dakit, kudeatu daiteke hori. Imaginatzen dut baietz, baino badabetikoa, ez, gauean, eguneko argi orduak garrantzitsuak dian bezala, iluntasun orduak ere garrantzitsuak dira,
ziklo zirkadianoak errespetatzeko, ze gero beste arazoa da gaur egun, gero ez da jende gehiagok ditula lo egiteko arazoak. Osasun mentalaren ondorioz, eta beste gauza askoren ondorioz, ez? Orduan, lo egiteko arazoak azkan pertsona bati ezin diozu esan, ez, deske gauean pantailarik ez, osea, bai, esan diezaiokezu eta akaso lagunduko dio, baino ez da insimplea, orduan, orain arte esan dan guztia, ez? Higiene del sueño esaten zaion hori, hori errespetatuta, gorputzak zikloak hobeto egingo ditula esango nuke, baino ez gara hasiko leptinak inoain. Erotzen eta hori neurtzen, badugu joara, ez? Dena neurtzeko eta geroz eta gehiago, eta horrekoan aipatzen duen, ez? Pixkat konturatu gabe ere kapitalismoaren ondoriak ere nabaritzen ditugula, kirola egiten dugunean, egunean 10.000 pauso egin behar dira eta hiperprodukzio hori lortu behar dugu, eta ez da izen bat ordu lo, eta ez da izen bat edalontzi, urez betetako edalontzi edan, eta horre ere sartu digutela, beraz, leptina neurtzen hasi beharko gara, erotu egingo gara. Bai, ez gara hasiko neurtzen. Let me come home. Home is wherever I'm with. Aipatu zu bazarela goserik gabe esnatzen den pertsona horietako bat, baita ni ere, baina beti entzun izan dut gosaria dela otordurik garrantzitsuena, eta lagunek, ez da errieta egiten didate esaten didanean, ez ni lanera iristen naiz gozaldu gabe, ze gozaldu eta, esnatu eta ez dut goserik izaten, da orduan ez dut gorputza behartu nahi, eta gaizki sentiarazten haute. Ezin kasik. Ezin kaso, ez? Ez da beharrezkoa. Ez dago ezinbesteko otordurik. Vale. Eta gosariarena ere pixka bat ustez badatorrela industria batetik, ez? Osea, ez dakit sekula fijatu zaten, gosaria dela otordu bakarra produktu espezifikoak dituna gozaltzeko. Ez duk esaten badezu, bezperako afaritako, igual tortilla gozaltze badezu, bai, ez, orain modan dago, arrautzak, ez zer baino. Esaten badezu, bezperako garrabantzua gozaldu dituzula, parrengo izue. En cambio, txokapik batzuk gozalduta jute baztea lanera, ikastera eta bar, hori normala da, ez? Pues bueno, daude produktu espezifiko asko, diru handia sortu dutenak, batzuengan, betikoengan, eta horri interesak daude. Orduan, ez dago ezinbesteko otordurik, eta egia esan berbaet, txokapik batzuk gozaldu baino, egunerokotasunean, hobea izango da ez gozaltzea. Ez da esaten nahi, ez dituzten duzunak, txokapikak jan, baino egunero txokapikak gozaltzea, ez zain munduko idea ikon nahi ditzen. Let me come home. Home is wherever I'm with you. Let me come home. Home is wherever I'm with you. Zer gehiago kontatu behar diguzu leptin eta grelinaren inguruan? Bai, abukatzeko, ustet, lehen aipatu egunen arira ez, inork ez duela gaizkilo egiten nahita. Begira, da. Orduan, deskantzatu gabe, jekitzen ganean, edo lo gutxi egin degunean, X arrazoi dela medio, onartu behar degula, egun hortan gozea handiago aukiko degula, eta beharroiei erantzun behar zaiela, ez? Osea, helburua ez dela izango, egun hortan gozea pasatzea. Gainera, esna ordu gehiago pasako ditugun, ez behar energetikoak ere altuagoak izango dira ziurrenik, eta hor sartzen da ekuazioko beste elementu bat, dala kulpa, ez? Askotan, ez duzu jolin, eske normalean ez da inbeste jaten, eta gainera normalean eskatzen ditu, balen esan detena ez, azukrea, grasa, oso elikagai palatableak. Palatableak dira, oso zaporetsuak edo, ez? Eta inkluso karbohidrato asko, pasta, patata, arroza, zerealak, txokolatea, azukredun gauzak. Orduan, da onartzea, lo gutxi indet, eta, klaro, arazoa da, egunero gertatzen bada hori, ez? Azkenean zure elikaduraren oinarria bihurtzen badia, makarroiak eta txokolatea, igual falta zezkizula barazkiak edo fritu lehorrak. Baina zerbait puntuala baldin bada, ni ez nintzake kezkatuko, eta ustez kontziente izan behar degula, ez dugu deskantzatu, baina guazen gorputza gehiago ez martirizatzea, ja nahikoa sufritu du lo gutxi eginda, gainagoen gozea pasatzen eukitzeko, ez? Hori garrantzitsu irut zait. Eta hortik aurrea, noski saiatzea denok lo egiten, eta lehentzan gutxien ez tortzi, orduan, jende guzet zazpira jetxi degula, eta batzuk inkluso hori ere ez, orduan, bakoitzak alduna.
Zortzi ordu niri iruditzen zait utopikoa. Baina hori ere bada, ez? Kapitalismoaren zerbait. Nola pasako dituzu zortzi Claro. ordu lo, ez zara produktiboa lo zauden bitartean, minga lanera, azkar. Jo, nik Erasmusen eukinun, mutil bat, frantsesa, eta bere lagun batek egiten zitula lo gauez bakarrik 4 ordu, eta gero ez dakitzen bat orduro mini siesta bat, eta bizizala superrondo. Nik ezagutu nuen behin neska bat, berak lan egiten zuen telebistan estatu batuetan, goizeko albistegietan. Eta orduan, berak egiten zuen egunean 2 aldiz loaldi luzeak egiten zituen. Ze berak goizeko 5etako albistegiak aurkezten zituen. Orduan, goizeko 5etako albistegiak aurkezteko 3etan esnatzen zen, hori, jantzi prestatu, gidoiak prestatu, auto hartu eta lantokira joateko, eta orduan, lanetik ateratzen zenean, etxera iritsi eta lo egiten zuen, ez da gitarratxaldeko 5 arte, eta gero 5etan esnatzen zen, eta 9etan berriro lotara joaten zen horrelako zerbait. Eta orduan, 8 ordu jarraian egin beharrean, uste egiten zituela, azkenean 10 egiten zituela, baina 5 eta 5. Egunean zehar eta... Enuke nahiko. Bai, Nik ere ez. eta kontatzen zidanaren arabera, nik ezagutu nuen han ikasketak egiten ari nintzenean, berak nahi zuena zen, oso pozik zegoen bere lanarekin, baina beste lan bat topatu nahi zuen, mutil laguna topatu zuelako, eta berarekin bizizelako, eta kontziliazio kontzeptua, barregarria iruditzen zitzaiolako, ze bere mutila etxera iristen zenean, bera mutilak zeukan, bulego bateko lanaldi oso ohiko bat, eta etxera iristen zenean mutila, bera esna zegoen, baina egoten ziren elkarrekin, igual 20 minutu, eta neska lotara joaten zen, eta mutila hor bakarrik etxean, eta isili gainera, zen neska lo dago, baina arratsaldeko bezagitze ordu diren. Bai. Jende horrena ere, lehen esaten zenuen amaiez, badago jende bat, astelenetik, digandetik, asteko lanaldia beti gauez egiten duena. Baina gero asteburuan bizitza daukazu. Esana zu bakarri bizi baldin bazara eta ez pasara jenderekin erlazionatzen, mantendu aldituzu ordutegi horiek, baina zuk, ez dakit, familia baldin badaukazu, edo bizita sozial apurua baldin badaukazu, hor trastornoa erabatekoa, eta hori ere eramaten jakin egin behar da. Bai, eta nik uste, ostra asko zigortzen dula, bai gorputza eta psikologiko ere oso gogorra izan behar dula, ordutegi zehatz batzuk, esango nuke, inkluso ordutegi batzuk ilegalak izan beharko luketela. Noski, beharrezkoa da ospitaletan gauean jendea gotea lanean, bai, ez? Baina, nire pixukideak adibidez, pixukidetako batek turnoka egiten du lan, eta goizez dagonean 6etan sartzen da. Orduan, 6etan sartzeko 5etan jekitzen da. Eta beak esaten du, eske egunero jekitzen naiz, aireportura jungo banintzu bezala. Ez? Bestela etzinak ordu hortan jekiko. Eta, eske pixkat insultantea irutzen zait ordutegi horietan ibili behar izatea, ez? Zakit, fabrika batean beharrezkoa da tornilloak egiten egotea haueko 10 goizeko 6etara, pues igual ez. Ez? Baina, klaro, kapitalismo eta gauza horiek. Baina egiten badituzu gauez, agian goizean prest daude, goizean goiz kamioia irten eta Alemaniara eramateko, eta orduan hor kontratu potoloak egoten dira, eta orduan badiru gehiago, eta... Eta dirua. Gaitik ateratzea da, baina gaur irakurri dut, ez dakize produkturengatik, bordelen ekoizten duten produktu bat Gasteiza ekartzeko, egiten dutela bordeletik Leipzigera hegazkinez eraman, eta Leipzigetik Gasteiza hegazkinez ekarri. Ez da izango. Hori irakurri dut. Ez da nahez gogoratzen ze produktu zen, baina esan dut, oso ondo. Wow. Martxa gara da maragu. Ez dakit elikagaietan fijatu zaten, baina nik ikusitut elikagaiak adibidez. Arrozaren adibidea, baina arroza esango dut. Enbasean jarrita, ekoitzia, imaginatu, Nafarroan, enbasatua San Franciscon, eta gero haizea saltzen Hacendado markarekin, hemen. Eta eraman dezu ere enbasatzera. Zertan egea? Ez dauka zentzurik. Mai Etxeberria eta eskerrik asko gurera etortzeagatik, eta lasai utziko zaitugu joaten, eta nahi baldin baduzu siesta edo nekatu gero gauean hobeto lo egiteko. Gaur goizoera.
gaur goizera. Claro, eske, egun hauetan gertatzen dana da, oso berandu iluntzen dunez, eta nik persiana irekita lo egiten detenez, eske zinez dugu, bueno, bai, juntzaitezke, baina argi dago kalean. Bai, eta pena ematen dizu gainera. Bai. Argi dago kalean eta gaina entzun egiten da jendea kalean eta zuk esaten dut, bai, han kanpoan ere gustora, egun genitzantekeni, eta ez barruan, bai. Zeingo jo. Zeingo digu, ba. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko etan eta, zure zaporean, korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen badugu, korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko etan eta, zure zaporean, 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 zaporean. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu, korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Gelditu makinak. Pasaden asteko eurite lokalizatuek ibaien lehen eratzea zizketan harrapatu gintuzten. Ondorioz, temperaturen gorakadak zertan harrapatuko gaitu? Bada zentral hidroelektriko txikien garaikidetasuna zizketan. Bide beretik jarraituko dugu izan ere Timako Errotazar Indarratxeko German Egiluzekin izango dugun elkarrezketa asko aibisate ikerlarekin izen genuenaren osagarri dugu. Jarraian berriz, Arantxa Idieder kolaboratzaileari irikiko diogu Konpuerta, Ubidea eta nahi duen guztia Txirrindola elkartea ezagutaraziko baitigu Peñat Blázquez kidearen bidez.
indar sintetikotik abietuta beraz, gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 33. saioa. 3-3-3, kolkoa bete, asteragoaz. Jada entzungo dituzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Eta 2023ko ekaina da, baina gaurkoan 1989ko ekaina aipatu nahi dizuegu. Zer uste duzu, June Julen gertatu zara 89ko ekain batean? Udasi zela. Bai, noski? Urtero bezala? Ziurrenik bero egingo zuen ekaina izan da? Ziurrenik orain baino gutxiago. Bero gehiago izaten dugu orain eta, baina ez da hori, ez. Agian entzuten ari garenak lagun zaitakete? Euskal Herrira etorri zen jotzera? Euskal Herrira etorri zen lehenengo aldiz Bob Dylan jauna Anoetan kontzertua eskaini zuen, eta urte luze guzti hauetan, baina eta berriz itzuli da Euskal Herrira. Where the hours I've spent inside the Coliseum, dodging lions with a meat and a hungry love. Urte asko pasa dira, 89ko ekaineko kontzertu hartatik. Batzuk. Asko ez, batzuk. Vale, barkatu. Artean June eta biok jaio gabe geunden. Batzuk hemen gebiltzan. Baina ez ginen kontzertura joanek, gaztetxoak, ume zapo batzuk ginen horrendik, kontzertuetara joateko. Eta gaurkora, joango zena? Ez. Ezin dut. Eta ez dakit sarrari, betxatzen dut guztiak salduta egongo dela, berehala salduko zituela, ez Bob Dylanek kursalerako... Ez ditu saldu, denak? Guztiak ez. Ez? Ez du soldaut egin. Ui. Ez du soldaut egin. Ui. Gaur eta bihar arituko da Bob Dylan Donostiako kursalean sarrera garesti batzuen truke. 75, 155 eta 205 euro okerrez banago ofizialak hoiek ziren, gero egoten dira, ez? Errebenta eta horrelakoak eta agian garestiago, baina gaur eta bihar arituko da Bob Dylan eta jendea urduri dago. Badakizu zergatik? Atzo Huescan kontzertu eskaini bertzuelako eta bertan bera geratu zelako. Baina, zer dela... Horixe kontatu behar nizuen. Entzuleak lasaitu behar ditugu, ze ez pentsa, Dylan gaixo dagoela, eta horregatik bertan bera geratu zela kontzertua, ez atzoko zaparradaren gatik, bueno. Ezin izan zuten kontzertua egin, baina pentsatzen dut kursalean gustora arituko dela. Bai, uste dut, akaso hanka sartzen ariko naiz, baina atzo arrasaten bazegoen, pandero jaialdiren bat edo Amaia Antzokian, eta bota zuenarekin, bertan bera utzi berri izan zuten, Amaia Antzokian, itxute desenteak egin zirelako. Beraz, espero dezagun kursalera doazenek gaur sorte gehiago izatea. Big police. Someday. Entzun dut, pentsatzen dut egia izango dela, gaur kontzertura doazenek mobila ezingo dutela erabili, eta plastikozko zorro batzuk banatuko dituztela, prezintatuta, bertan mugikorrak gorde eta kontzertuan zehar ez ateratzeko. Bai, hala da, hori irakurri nuen aurreko batean, eta horrelako artistek izaten dituzte ez, horrelako eszentrizidadeak, edo horrelako joera arraroak, kontua akaso da Bob Dylanen kontzerturako sarreran esate baina dizute mobila poltsa baten utzi egingo duzula. Eta hemen beste areto txiki edo gaztetxeren baten esango balizute mobila utzi behar duzu esango zeruke, zuetzara inor niri mobila kentzeko. Eta Bob Dylanen segurtasun taldeko norbaitek esate baldin badizu esango, bale.
Nabarduratxo hori bakarriko Juri, ez besterik, baina ikuinera ari naiz irakurtzen bai, Bob Dylanek oraingo bira honetan, egingo dituen kontzertuetan, hori debekatu egingo duela jendea mugikorrekin sartu alizatea, eta ari naiz irakurtzen, kontratatu dituela dispositiborik gabeko espazioak eratzen liderra den enpresa baten zerbitzuak. Ara. Beraz, lehenengo harria jarri dute, eta bere garaian, Estatu Espainiarrean, enpresa horren zerbitzuak, Bonok, Jack Whitek eta Quentin Tarantinok erabili omen zituzten. Beraz, Baizu. Zerbait izango da, orain ere bate beteko du, poltsikoa. Zalantzarik ez, eta, guk aipatu dugu ez, bitxikeria bezala, baina agian ez dago gaizki ez. Mugikorri gabe, kontzertuaz gozatu, albokoaren mugikorraren argiak molestatu gabe, edo aurrekoan ikusi beharrean eszenatokia ikusten duzu aurrekoaren mugikorraren pantaila eta pantailan ikusten duzu abeslaria. Ez dakit galdetu beharko diegu gaur eta bihar kursalera gerturatzen direnei, zer moduzko esperientzia iruditu zaien, eta agian, ez dakit, gehiagotan egin beharko nuke. Nik egia da, sare sozialen aldetik ere eskertuko nukela. Ze azken aldian, nire sare sozialak behintzat, bai TikToken eta Instagramen asko atera zaizkiten bideoak izan dira, Taylor Swift, Harry Styles, eta hauen kontzertu ia osoa ikusi daiteke sare sozialetan. Eta nik gogoratzet duela urte batzuk ja, 4 bat, 5 bat urte izango zen, glaukoma ikustea joan ginen Hernaniko jaitan, eta momentu batean abesti erdian, Juantxok abestia geldituzun, eta eskatuzun mesez mobil guztiak jeisteko, ez grabatzeko inor, zai beak ez zitula ja aurpegiak ikusten, eta mobilak bakarrik ikusten zitula, eta mesez behintzat abesti hori disfrutatzeko denek batera, ze eske batzuetan da, hori, pantaiak bakarrik ikusten dira, eta etzea estenatokia ikustera iristen. Justu kontrakoa sustatzen dutenak ere badira, ez? Venga, piztu mugikorren linternak, eta venga, mugitu alde batetik bestera mugikorren argiak ikusi nahi ditugu. Ez dakit, hori sustatzen baldin baduzu, gero deskuiduan biharko gunan ez etorri, ez jarri gure kontzertuaren irudirik sarean. Gauz bat bestea, baino biak egitea, baina tira. Gero hor besteare bat etorriko da, ez? Zuek ezin didazuen niri hemen mugikorrak endu, legez ez daukazu hori egiteko gaitasunik, eta beti goten dira bizkorrak bastar guztietan, alde batera eta bestera, beraz, ziur, zentzu horretan ere gaur eta bihar kursaleen irudik kuriosoren bat kusiko dugula. Zalantzarik gabe. 14 emanaldi izango dira guztira Bob Dylanek 89ko hartan lehenengo aldi Euskal Herria zapalduzunetik, eman dituen kontzertuak, gaurko eta biharkoa kontuan hartuta. 14 aldiz Euskal Herrian, horrek esan nahi du, Euskaldun askok eduki dutela dagoeneko Bob Dylan ikusteko aukera, nik badut jendea inguruan egon dena, ez dut inor inguruan gaur edo bihar joango denik, beraz, ez dakit Bob Dylan ez ote dagoen... Bob Dylan izan zen? Ospea galtzen. Zurriolan jozuena Mikel Laboak ere jozuena hartan. Bob Dylan zen, kontzertu gura zen. Bai. Nik uste dute nire inguruko euneko 80 orduan joan zela. Ez dakit zenbat ikusi zuten, ze uste dute, kasi ulian egon behar izan zutela kontzertua ikusten. 80.000 pertsona joan ziren Bob Dylan eta Mikel Laboa ikustera, Zurriolara. Hori da. Eta gero, esan duguna ez, baduzkat horrelako joerak esan zuten egun hartan ere bat apatiko eta horrelako baldakizu izarrik izaten dituzten joera arraro horiek eta akaso honi ere jendea aspertzen hasita egongo da berataz eta zuk 200 euroan jartze badituzu sarrerak, horrek ere nik uste dut Goiuri eta June eragiten duela ez. Orduan Bob entzun beharrean Juantxo entzungo dugu June kontatu duen anekdotaren arira. Generoi genitaletan egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan da danak die barbitaken telebista talbizkarietan. Zaiteztun aurran begietan, Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen hasieran. Nortasunen banaketan, zubomanetan iman bakoitza bere ziegan. Nere ziketan dauden urrezko esietan, zure kliketak dauzken gezurrariketak. Ta eredu bezala eukiditeun figura patriarkalak, pornografia izan da gure ziketa sexuala. Hetero arau honen aizkorakaden ezpala, hau ez da gizarte naturala, eta ez du izan
nahi, kapitalai alaseko menizaio, dominazio sistema berezketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi det gure kaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten. Ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen. Ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zuri esateko oiturazko egunkari eta irratiek ere. Gaur 40 urte atzera egingo dugu bidaia, 1993 eta 93. urteera. Garai hartan erradikaltasuna, alduntzea eta adikzioa izan ziren batez ere Euskal Herrian nagusi. Mezu kontestatarioak, kaleetako pintadak, mezu politikoz eta desengainoz beteak, protestak, manifestazioak eta borroka modu berriak sortzen hasi ziren. Pankarten, panfletoen, aldizkarien, fanzineen, kartelen, pegatinen, batzarren, greben eta itxialdien garaia izan zen. Ia 4 hamarkadatan diktadura frankistaren inposizioan osteko aukera politiko berrien garaia. Naiz eta aldaketak ematen ari ziren legedi aldetikoa ziren oraindik inposaketa eta egin beharrak. Horien artean dago 1978ko konstituzioko 39.1981 legea. Espainiako banderaren eta beste bandera batzuen erabilera arautzen duen legea. 3. artikuluko lehen puntuak ondorengoa dio. Espainiako bandera estatuko administrazio zentralaren, erakunde administrazioaren, autonomia erkidegoaren, probintziaren edo uhartearen administrazioaren eta udal administrazioaren eraikin eta establezimendu guztien kanpoaldean jarri beharko da, eta lehentasunezko lekua bete beharko du barruan. Euskadien rock and rollak ez du inoiz dirurik ematen, inun baino alaiagoa izanen da. Hau da, horren arabera, udaletxe bakoitzeko balkoietan ezarri behar da bandera espainola. Gainera, beste puntu batek dio, Espainiako bandera erabiltzen denean, leku nabarmena izan behar duela beti, ikusteko modukoa eta ohorezkoa. Eta arekin batera beste bandera batzuk erabiltzen badira, Espainiako banderak hartu beharko duela leku ikusgarriena eta gainerakoek ezingo dutela tamaina handiagorik izan. Legedian hori idatzita bazegoen ere, 1983an, oraindik Euskal Herriko udalerri gehienek ez zuten balkoietan ikurrina besterik.
Felipe González, PSOeko idazkari orokorrak eta une hartako lehendakaria zenak ordea, lege hori betetzeko agindu eman zien Euskal Herriko udaletxe guztiei. Esateko ezin zaitut bisitatu Berandolak ez ditirurik ematen Herri batzuk unean bertan kaso egin zuten, beste batzuk oraindik ez zuten bandera jartzeko pausurik eman, eta horietako bat izan zen Orereta Errenteria. 1983ko uda hasi berria zen, uztaila zen, eta etzen bandera espainolaren zantzurik herriko plazan. Herriko jaiak geroz eta gertuago zeuden, uztailaren 21ean hasiko ziren Madalenak urtero bezala. Iritsi zen eguna, Madalena bezpera, eta goizean goiz telefono deia jaso zuen Jose Maria Gurrutxaga alkateak. Telefonoaren beste aldean Jose Barrionuevo Espainiako barne ministroa zegoen. Herriko jaiak asterako, konstituzioak dioen modura, Espainiako banderak Errenteriako udaletxeko balkoian egon behar du. Ohorezko toki batean eta ikusgarria den lekuan. Agindua da, eta bete beharrekoa. Deia jaso eta gero, alkatea batzarkideekin bildu zen eta erabakia argia zen. Bandera jarri behar zuten arratsaldeko 7etan txupinazoak lehertu baino lehen, baina bazekiten herritarrek ez zutela horrekin bat egingo, iskanbila sortuko zela eta beraz egoera hori ekiditeko prestaketak hasi zituzten. Arratsaldea iritsi zen eta urtero bezala herriko plaza pixkanaka betetzen joan zen. Denek sartu nahi zuten udaletxe aurreko plazan, denek ikusi nahi zuten Suziria airera joaten eta lehertzen, denek kantatu nahi zuten eta ospatu nahi zuten Madalenen hasiera. Baina ospakizunerako gogoa izateaz gain, baziren asko egoeraren berri zutenak. Askok zekiten udaletxeko balkoian herritarrek nahi ez zuten bandera bat eskegiko zutela. Zazpiak iristeko gutxi falta zenean, gazte batzuk balkoira igo ziren eta presuak kalera amnistia osua jartzen zuen pankarta bat jarri zuten balkoian. Bertan ageri ziren herriko 8 presoen aurpegiak beste hainbat mezuren artean. Gutxi iraun zuen pankartak balkoian eta jarri zutenak ere udaletxetik atera zituzten eta iskanbila sortzen hasi zen. Herriak argi oihukatzen zuen, ikurrina bai, espainola ez, eta pixkanaka plaza gehiago aztoratzen hasi zen. Une hartan, herritar batzuk hartu ziren, udaletxe azpian gizon talde bat zegoela. Zapigorriak lepoan edo besoan jarrita, eta egunkariak besapean zituztela. Jantzi hori etzen ohikoa Orereta Errenteriako jaietan, izan ere kalez jantzitako Polizia Nazional taldea zen. La Voz de Euskadi egunkariaren arabera udaletxeko arkupetan irainak elkarri oihukatu ondoren eta kalez jantzitako poliziei herritarrek arrautzak eta tonbateak jaurti ondoren hasi zen borroka. Udaletxe azpitik eta plaza ingurutik Polizia Nazionala uniformatuta zein kale jantzian herritarrak kontrolatzera sartu zen. Kontrola ordea jipoi eta gehiegikerian bihurtu zen azkar. Baziren herritarren artean kale jantzian agertu ziren polizia batzuk ere, eta haien zapiak ikusgarri jarri eta gero ekin zioten haien kideen bide berdinari. Aipatu bezala egunkariak zeramatzaten eta horien barnean porrak, kateak, girgiluak eta burdinezko makilak. Eusko Alderdi Jeltzaleko zinegotzi bati eraso egiten saiatu zirela argudiatu zuten poliziek eta hala nahi haina egiten hasi ziren.
Poliziak bere izigabe jo zituen emakumeak, haurrak eta adinekoak. Besteak beste, La Voz egunkariko kazetari batek kolpe bortitza hartu zuen aurpegian burdinazko kate batek eraginda. Berehala kalez jantzitako poliziek uniformatuen laguntza jaso zuten. Autobusetan eta tankeetan arratsaldeko 6-etatik zaizauden plaza inguruan. Istiluen aurkako materialekin agertu ziren, gomazko pilotekin eta kepoteekin. Herritarren aurka gargatuz eta herriak zalantzarik gabe objektu ezberdinak botaz erantzun zuen. Istiluen erdian, arratsaldeko 8 baino minutu batzuk lehenago, jaiak iragartzeko suziria jaurti zen, eta Espainiako bandera altxatu zen ikurrinarekin eta Orereta Errenteriako banderarekin batera. Gaztea zela herriko plazan zegoen emakume batek kontatu digu nola bizitu zuen hau guztia. Ni gaztea nintzen, baina etxean kontatu zidaten gertatzear zegoena eta tentsio nabaria zen herriko plazan. Ni lagun batzuekin plazako txoko batean jarri nintzen, eta istiluak hasi zirenean korrik atera ginen lagun baten etxeraino. Uztailaren 22an, hurrengo egunean, tentsio uneak errepikatu ziren manifestazioa egin zutelako aurreko eguneko gertaerak salatzeko, eta herriko plazara iritsi zirenean, udaletxean zegoen bandera espainiarrari bertiga batekin su ematen saiatu zen pertsona bat. Poliziak gomazko pilotekin erantzun zuen, baina munizioa amaitu zenean benetako balak airera botatzea erabaki zuen. Mila 1983ko Madalenak ez ziren ospatu. Istiluz beteriko egunak izan ziren eta hainbat zauritu egon ziren. Horietako bat izan zen Peio Mindegia. Kepote batengatik itxu geratu zen. Oso gertutik aurpegira jaurti ziotelako. Inoiz ez zaio errekonozimendu publikorik egin eta are gutxiago administrazioaren ezein estamentuaren partetik barkamen eskaerarik ez zaio iritsi. Gertakari hauei banderen gerra deitu zitzaien, aurtengo Madalenetan 40 urte beteko dira herrian mugimendua sortzen hasi da jada honekiko, eta, herria ez dago ados, oraindik banderak udaletxeko balkoian jarraitzen duelako. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Yuri, mudako edo dozen garaitako musika jaialdien zaleak gozarete gustatzen dizkizue, musika jaialdi handi horiek. Ni jaialdian heiterra naiz. Jaialdien heiterra. June? Ni jendetzak agudiotu egiten. Badakizu zer gertatzen zaidan? Bota. Ikusi nahi dudala, tematuta nago bereziki abeslari bat ikusi nahi dudalako aurten, eta bere bira aurkeztu zuenean, ikusi nituen data ugari, eta postu egin nintzen. Baina ondo begiratzen hasi eta konturatu naiz data guzti horiek. Jaialdiak dira. Jaialdietakoak direla. Eta
ez dut ordaindu nahi, 150 euro, 7 artista ikusteko aukera izateagatik, benetan bakarra ikusi nahi dudanean. Markatu Julen eskazerra nago, jaialdiekin. Jaialdiekin bakarrik? Jaialdiekin bakarrik baldin mazaude ondo. Jaialdiekin bakarrik. Jaialdiekin bakarrik ondo. Zergatik galdetzen duzu? Ez, badaki ze uda garaia ate joka dugu, udan berehala sartuko gara, eta udarekin batera, datoz ez, ja hasi dira, udarako musika jaialdi handi hauek, horren adibide gisa, asteburuan, azkena rock festival eginda Gasteizen, eta berau izan da, datozen asteetan eta hilabeten, Euskal Herria zuzenean, esate baterako, uztailaren lehendabiziko egunetan egingo dena, gero etorriko dira BBK Live, eta antzekoak ere, hori izan da, Gasteizkoa, azkena rock festival izan da, lehendabizikoa, eta antxibili da, gure lankide Iker Gurrutxaga ere, eta galdetu behar dugu, zer moduz joan den asteburua, ze ikusi duen, talde handiak, talde hain handiak ez direnak eta sorpresa atseginak den batede izan ote duen, ze giro. Arratsaldeon, Iker! Arratsaldeon, hementxe, oraintxe, laguntxo bat daukat. Txakurtxo bat etorri zen, saludatzera. Begira, hor dekoa. Etorri zet kaso egitera. Bazekia, bai. Baina, bai, txakurra. Jatota zarrete, baina txakurrek maite ditut. Hortaz. Lehentasun. Bueno, Iker, asteburuari buelta manda edo ze? Bai. Egia esan da, larun bat gaua, bukatu nuen kronika idatziz, lo hartzen nuela, literalki. Ez zait gehiagitan pasa, baina pasa izan zait, eta ala tokatu zen. Eta bai, oso ondo joan zen, egia esan da jaialdiak ez da dituzu maite ere, goiuri, nik uste dut, azkenan izan baldin bazinen akaso zertxo bat maiteko zeruela. Eta esango dizut zergatik, bai. Azkenean, ulertzen dut kezka hori, eta kezka konpartitua da. Hau da, jaialdi bat ordaintzeko jaialdi bat ordaintzen duzu hainbeste, zu nahi duzun artista ikusteko. Bueno, nire kezka ez da jaialdiagatik eta ordaintzen den prezioagatik, gehiago da jaialdian ordaintzen duzunan ez duzula zure kartelburua beharradina denbora ikusten. Lehen beste filosofia zegoen. Metallica edo eta Red Hot Chili Peppers, nik 2 ordu eta erdiko saioak ematen ikusi ditut BBK Liveen. 2 ordu eta erdi. Eta 60 euro ordainduta sarrera egunekoa. Ez deskala horro bat iruditzen. Eta gehiago izan gaur egun, KPI-arekin eta 100 euro kobratuko balute ere, Metallicaren sarrera batek 85 balio baldin badizu. Bueno, ez? Ze gaur ere Bob Dylan dago Donostian, eta 155 euroko sarrerak badaude, esan nahi dut. Orduan, esaten nuen, azkena maitatzeko moduko badela pixka bat, eta EHZ eta zer esanik ez, badutelako txikitasunaren filosofia hori artista handiak gonbidatuta. Eta aurrekoan azkenako nire lehen aldi izan da azkenan, eta esazia, eta ikusiko dut desberdina da. Eta da, hasiera batean bebekan bizi genuen sentsazio hura bizi zanuen. 3 holtza baino ez, hortaz, 3 holtza eta trashbila, baina 3 holtza, hortaz, 3 holtzetan ez dira artistak solapatzen, eta denak nolabait ere ikusteko aukera ematen dizu. Uneren batean akaso, geratu behar duzu erritmo, jaitxe egin behar duzu, bestela ez dizulako ematen, baina artista denak ikusteko aukera ematen du. Eta jaialdiak badu gauza bat ona, eta da, zuk uste duzu, ikusiko duzulak, zure artistak gogokonaren kontzertua, baina deskubrituko dituzu sekulako altxorrak. Eta niri hori eman dit, aurtengo azkenak esaterako. Ez dakit ikusi dituzuen, idatzitako kronikak ikusteko denborarik eman ote dizuen, baina Ana Popovic da nik goraipatu nahi dudan artista. Artista puskan. Hori galdetu behar genizun, Iker, izen handiak denok ezagutu ditugu, ikusi ditugu, kartelean, ostegunean Rancid, El Drogas erori izan zen, ostiralean Pretenders, Incubus, entzun berri dugun Iggy Pop ere hor genuen, baina azken rock festival hori edo akaso lerroburu gehiegitan ikusiko ez ditugun taldeen inguruan edo, Iker, ze deskubrimentu aipatuko zen dituzke? Nik esango dizut, kartelburuetatik divertitu ninduen bakarrak kasik El Drogas izan zela. Sekula ikusi gara nintzen zuzenean El Drogas, eta esan dezake, kasik divertitu ninduela. Lucinda Williams oso nahi iruditu ditzea, baina nekatu egiten ninduen, batean.
Rancid, oso ondo, baina erritmo konstante bada. Azken bi kantuak salbu bi ere zerk izan zirela nahiko erritmo igualtsuak eta horrek nekatu egin zidan. Eta zerak ere, Inkubusek ere, tempo erdietan eman zuen kontzertu guztia. Asko gustatzen den talde bada, baina etxeko sofan ikusteko edo duela, 15 urte, BBK Liven ikusi nuen bezala, lehen lerroan eta lurrean eserita ikusteko, bakaso egokiagoa zen, kontzertua beste zertarako baino ere. Eta zuk aipatutakoen artean, bigarren mailan edo kokatzen zirenean artean, nazioarteko taldeetan, nik aipatu nahi nuke Ana Popovic, iruditu zitzaidalako sekulako gitarra jotzailea, sekulako jarrera duena. Taldea oso modu simplean edo, baxua, bateria, bi haizezko instrumentu, saxo eta trompeta, teklatuak eta gitarra. Oinarri errindiko sendoa, bi afroamerikar horretan, sekulako flowarekin, grufa esaten denean, hortxe zegoen grup dena, Michael Jackson eta guzti bertsonatzera ausartu ziren eta zen olako bertsioa. Eta Ana Popovic iruditu zitzaidan artista bat bere osotasunean. Gero beste euskal artista batekin alderatu nezake, egin batean, gitarran ez du hainbesteko virtuositaterik, baina lehen egunean Lier ikusi genuen, eta Lierrekin alderatu nezake. Lider Nando eta Ana Popovicek eman zituzten erakustaldiak, nik uste dut, zinez, bertan izan ginenok gogoan izango ditugula. Gero, egia da, Lucinda Williams ere hortzegoela, bere adinarekin eta arek ere, beste presentzia mota bat, ez? Ikusten duzu, askorentzako bere amona izan ziteken pertsona da, oholtza gainean, justu iktuz bat pasa berritan eta oholtza gainean nola irauten zuen eta ze ahotsa ateratzen zuen, hori ere, kartelburua zen, baina askok akaso ez zuten espero olako kontzertutik. Eta gero, asko gustatu ditzen, edo oso divertigarria egin zitzen, Kalexiko. Kalexiko taldea, ginen txantxetan. Esate genuen zela, Egan edo Joseloa nahiak, baina bertsio pro batean ikustea bezalaxe. Barre egiten duzu, baina musikalki ziren mariatxiak, Southern Rocka edo deitzen den hori, country ukitua, eta berbena handi bat bezala ulertu ziteken. Euskal Herrian berbenak eta mariatxiak eta horlakoak maite ditugu. Eta nik uste dut euskaldun askorentzako papazela talde egokia. Beste maila batekin, faltatu gabe, esari dut, bertakoei bat ere faltarik egin gabe, Tarantinoren pelikula bat jarri zamalute fondotik, edo espageti western bat, ikusiko genuken gustora asko Kalexikoren musikarekin. Bueno, hasiko gara, ja hemendik datorren urteari begira, kanpaina egiten, azken arroken Jose ikusi eta entzuna ditugula, ze Ikerrek adibide edo, konparazio bikaina egin digu. Itxoin. Bai. Esan duzu, Joselu gogoratu Gasteiztarra direla, arabarrak direla, araiakoak direla. Aizu, ezin, azken arrokenak aso ez. Baina bai esan nuela, Os Mutantes ikusten egonitzen demoran, esateruen. Zergatik ekarri dut Os Mutantes, Anje Dualde Euskal Herrian edukita. Eta askok, erreakzio berdina izan zuen, baina musika panorama peskaz egiten denak eta Anje Dualderen azkeneko kontzertu handiak ikusi dituenak, badaki zer rock gaitasun erakusten duen bere taldeak, batez ere. Inigo Telletxea, Remigasi eta Txomin Dualdek sekulako taldea osatzen dute eta sekulako potentzia ateratzen dute. Eta, zergatik ez iluntzeko 8etan eldrogasen aurretik Anje Dualde. Nik apustu hori egingo nuen, Os Mutanteseko adinkidea zuelako gutxi gora bera, eta, tropikaleoa eta beste gauza batzuk ere bazituen, ez? Baina, rock festival batean, horrelako aukera bat galtzea, nik pertsonalki pena zartu nuen. Zer, de Montre gainera etxekoaren aldarri ere egin behar da, zalantzari gabe. Iker, etxekoak aipatuta, hainbat lekutan ikusi dut, goroipatu dute, Lierrek eman zuen kontzertua, esango dugu, Pasadena eta Espalak besteren artean ere horri izan genituela, baina asko azpimarratu da, Lierrek guztu ostegunean bertan jaialdi irekitzeko edo eman zuen kontzertua. Bai, eta ez da harritzekoa. Lier ezagutzen dugunok, badakigu zer nolako forman dagoen taldea, baina ez aurten, ja bizpairu urte, doa sekulako kontzertuak ematen.
Eta gertatu zen, jendea zaizegoela. Iluntzeko seiak, arratsaldeko seietarako irekitze ziren atea, 6 eta laurden eldiar, eta kanpoan pilatu zen jenditxo bat. Eta normalak jaialdi irekiera gogorrak izaten dira. Ezpalak aipatu duzu, aurten azkenan ezin izan dute jo, urrengo urteko lehendabiziko konfirmazioa dira, Ezpalak eta Brigade Loko, ze euriagatik bertan bera geratu ziren, baina Ezpalak iaz BBK Lifen larunbatarekin ireki zuen jaialdia, larunbatarekin. 300 pertsona baldin baginean, ondo, esan nahi dut. Ohikoena hori izaten da. 300 pertsona, 400 pertsona, ez da jende askorik izaten. Baina Lierrek hasi zenerako gehiago bazituen, eta kontzertua bukatu zenerako, nik esango nuke 2000 edo izango zirela ikusten. Ze eremu txiki, holtza txikiko eremu guztia beteta zegoen, eta eskaini zuten izan zen, energia handiko kontzertu bat, nik uste dut kantu aukerak ere hortik joan zela, energia handia, momentu batean, Lidek ere bere protagonismo hartu zuen ahotsarekin, ni bildurtuta izan nintzen bere esanien, momenturen batean isolazioa joko ziela, esaten potente gehiari zarete, urik ez zaituzten ur gehiagi daten ikusten, eguzkia parez pare duzue, eta gu hemen behian, blai baldin badaude, ez nahi imaginatu zuen nola zaudeten. Gero atzetik bere egin eta bazirudien isolazio puntua pasazutela. Hori ere, Lidek esan zidan, uste nuen kantatzerako momentuan, ordapizia kantatzerako momentuan, eta eroriko nintzela. Arnaz estu batean nintzen, eta uste nuen, zulo bat gehiago abestea markatu. Emango zidala. Eta egin zuten. Eta ezagutzen genuen pozik, eta ezagutzen ez zutenak arek eta pozikago, ze esan duguna. Jaialdi eta sorpresak topo egitea garrantzitsu izaten da. Eta euskal artistek horretarako bide eman zuten. Ze pasadenak ere, ez akaso eskala berean, baina sarrera ondoan egon zeudenez, jendea erakartzen zuten. Halako magnetismo bat sortu zen, sartu ziren eta jendeak burua giratu zuen, eta zer da hau? Ze, karo, pasadenaren soinua oso amerikarra da. Eta giratzen zuten burua, eta hiek ere, kontzertu hasi eta bukatu bitartean, jende mordoska bat bildu zuten oholtza parean, eta nik uste dut, gozatu genuela, gainera gehiago jakinda pasadenakoek irailean agur esango dutela. Hori ere irakurri dugu, nunbaiten, eta hori erala izango. Iker, bukatzeko, sarreran esan duzu, azken arrok esan zizuela, bazela jaialdi apur bat ezberdina, eta horren arira, asteburu honetan ere irakurri dugu, Ginebras taldekoek atera dutene ohar bat, Galiziako oso ondo kamino jaialdian, nolabait ere kritikatuz, jendea jartzen dela, holtza handi horien aurrean, X artista ikusteko kolan balego bezala, lurrean eserika, esien aurrean, eta berentzeko artistekiko hori ez dela jarrera, errespetuzko jarrera, artistoek ikustera jende gutxi joaten bada ere, hoiei ere oztopatu egiten zaiela taldeak ondo ikusi ahal izatea. Bi galdera batean, Iker, horrelakori sumatu duzu azkenan, eta ze iritzi duzu Ginebrasek atera duen horren inguruan? Batetik, azkenan, ez, horrelakorik ez. Baten batek akaso itxeite zuen gehiago urrengo taldeari, baina inork ez zuen egiten talde bat edo bi ikusi hirugarrena ikustearen holtza baten azpian. Mugitu egiten zen jendea. Bilbon ere bebekan antzekoa izaten da sentsazioa, kontzertu bat bukatu orduko lehen hilarak bai betetzen dira urrengoaren zain, eta jendeak kontzertuak aso galtzen du. Iaz Ginebras ikusi nuen. Ginebrasen zaletuak itzalbila ibili ziren orduan. Esan dut, bai badituzte zaleak, eta nik ulertzen dut beren kezka hori, eta gerozetak gorago dagoen talde bada. Baina, akaso, birplantea dezatela, eta ez dezatela jo jaialdietan. Nik hori da esango niokena Ginebrasi. Kexu zara? Ez joan jaialdira. Jaialdi batera zoazenen, badakizu zer dagoen, ze baldintza dauden, eta nolako gauzak izango dituzuen. Egunen batean kartelburu izatera iriste baldin bazara, kaso ulertuko duzu jaialdia zuretzako egiten dutela, eta beste gainontzekoak, nola ere, direla gehigarri estra bat, ez zarela zu protagonista. Nik uste dut hori ere ulertu behar dutela Ginebrasekoak. Eta guztia diot, baita ere, Ginebras taldearen fandoma badagoelako, baina taldea bera ere, ez zaidalako alako iruditzen. Zuk egiten duzuna.
gustoko duzu, jende batek gustoko izango du. Baina ez duzu utzi 80etako punk kaskar xamar bat egiteari, zure atzetik jotze baldin badu nizarrakit. The Killersek, noski, jendean The Killers ikustera joan da, eta ez du ikustera. Sentitzen dut, hori onartu, eta nahi baldin baduzu kritikatu oholtzatik beran daudenei esan. Eta nahi baldin baduzu bota existua, izan punkia. Baina, bai izan punkia. Eta akaso horrekin kontrako efektua lortuko duzu hau da. Zuk nahi duzun efektu hori, benetan zure zaleak gerturatzea, eta beste horiek, ies egitea. Hori da, pixkat diru bururatzea zegana, behin hori jakinta. Hausnarketa interesgarria eta horrekin geratuko gara. Iker Gurrutxaga, Naiz Irratiko musikaria saioko lankidea. Eskerrik asko, gaurkoan bigarren kafean kiku hau egiteagatik, eta beratu da bere izango dugu elkarren berri. Hori da, eskerrik asko, animo. Agur! Engine on grow, heart locked in the Gran Torino. It beats a lonely rhythm. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. It beats a lonely rhythm all night long. It beats a lonely rhythm. Zinema aipatu dugu, eta orain 7. arte gisa deituriko horretan, dituen urte guztiak oztopo izan gabe, Hollywoodeko izar izaten jarraitzen duen gizon bat. Gaur urteak betetzen ari delako baita ere Clint Eastwood, kantu honen egilea, eta hasierako zati honetan ahots urratu horrekin aditu duguna. Gran Torino pelikularako idatzitako abesti eder honetan Jamie Cullum laguntzarekin. Realign all the stars above my head. The warning signs travel far. I drink instead on my own. Know how I've known. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gran Torino. Whistling another tired song. Aiza, gure hurrengo gonbidatua dagoeneko atetik sartzen ari da, baina berari kaixo esan aurretik txatean idatzi digutena irakurri behar dugu. Ara, zer garri dute. Gorkak dio, zer modu zaudete? Irukote. Gutxi falta da, San Juanetarako, juju. Zer modu zaudete? Bai, egia esan nik ez dizut galdetu. Zer modu zaudete? Ondo. Ezetasunarekin nazka egin da, dena esan behar baldin bada. Badara matzate 3 bat aste izerditan, baina bestela, esaten den bezala, txar guztiak genduta, zoragarri. Bale, Gorka, Julen erdizka, baina ondo dago. Junezu? Ni gaur pozik, lehenengo eguna da, egun osoa muleta gabe pasa behar detena, eta oraingoz ondo doala ikusita pozik. Oraingoz ondo, baina egia esan eguneko ordu asko ixirit egin dituzu. Koiuri ezkendu poza mesez. Bai, barkatu. Je suis en vie. Eta zu? Ni pozaren pozez. Ni oso ondo nago, Gorka, ederki asko, ondo lo egin da, kroketak handitugu gaur gure laborategian, beraz horrekin beti pozik, eta zuk diozun bezala, gutxi falta da San Juanetarako, ez dakinaren zat, ni Tolosarra naiz, eta Tolosako patroia San Juan da, eta festak, izan genituen aurreko larun batean, eta izango ditugu, hurrengoan. Ibili berriz ere. Combien j'aimais chanter. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris. Rappelle-moi qui. Baina orain bai, gure gonbidatuari galdetu beharko diogu, ea zamuz dagoen. Erantzun nahi badu, noski. Maileguan hartuta ikusten, ikusi nahi dutena, egin dutena, poesia
Biak ez dira inoiz emerke izan Amaren gaueko Milaka aldiz entzuten dugu aldaketa edo krisi klimatikoa gertatzen ari dela, eta horren aurrean erabakiak hartu behar direla. Milaka aldiz birziklapena garrantzitsua dela, hondartzetako zaborrak itsasoa kutsatzen dutela, edota industriak izugarri kutsatzen dutela. Milaka aldiz entzuten dira alakoak, baina ez dirudi aldaketa nabarmenik gertatzen ari denik. Ez dirudi jendea erabat kontziente denik. Hainbestetan entzuten dugu, baina ez dakigu adibidez guk jazteko erabiltzen dugun arropa nondik datorren. Ez da zer behar izaten den hori sortzeko. Kotoizko kamiseta bakarra egiteko, kalkuluen arabera, 2700 litro ur gez behar dira. Pertsona batek 2 urte eta erdian edaten duen ur kopurua. Datua izugarria da, ur asko erabiltzen da, ur asko kutsatzen da, eta horrez gain, hondakin asko sortzen dira, lan baldintzak ez dira egokiak, eta abar. Basoan korrika saltoka urtsintxak bezala Industria kutsagarrienetako bat ehungintzaren industria da. Kutsagarria eta ustiatzailea da. Eta zaila da horri guk buelta ematea. Baina bada proiektu txiki bat hemen Euskal Herrian hasi zena eta ehungintza industriari bere aldetik buelta txiki bat eman nahi diona. Waveback izeneko proiektua Julen Urtsegi eta Julen Eiraolak sortu zuten eta lurrarentzat kaltegarriak ez diren prozesuak erabiltzen dituzte produktuak sortzeko. Zergatik galtzen ari den bertsoak mantentzeko Kamiseta, jertxe edo eta poltsa guztian atzean, bi gazteren lana dago, eta ondo landutako kontzientzia. Baina nola iritsi ziren kontzientzia hori izatetik marka bat sortzera, edo eta nola egin beharko litzateke ehungintza industria kutsagarria ez izateko. Galdera horiek eta gehiago erantzutera etorri da gaur gurera Julen Urtsegi. Arratsaldeon, Julen. Arratsaldeon. Proiektu hau 2021 urtean sortutako proiektua da, ezta? Hori da, baino ez zen pasan urtera arte zera lehenengo arropak atera genitula. Eta nola, bikote batean kontzientzia hori nola hasten da garatzen eta nola iristen da proiektu honetara? Krisi klimatikoa beti izan du, gertutasun bat nire etxean, batez ere kasu hontan nire arreba hasi zelako kontzientziazio prozesu hontan ni baino lehen. Eta, nire kabuz zera investigatzen hasi nintzenean, izan zen txip aldaketa hau. Azkenean informazioak egite gaitu boteretsu, eta ni informatzen hasi nintzen momentu hortan ikusi non, aldaketa garrantzitsu batzuk egin behar nitula. Eta, kontzientzia hori zure sareetan ere hasi zinen, proiektua baino lehen hasi zinen garatzen eta jendeari hori helarazten, ez da? Nire saiakerak egin nituen, eta nire reperkusio txikiarekin egiten nituen zabalkuntza txiki batzuk bai. Eta, nolatan, kontzientzia guzti hau eta informazio guzti hau nola iristen da arroparen industriara barkatu? Investigazio eta informazio jakinaren prozesu honetan ikusi nun arroparen industria zela kritikatuenetariko bat. Zehazki, 2. postuan ateratzen zen artikulu askotan, arrazoi askorengatik. Eta izan zen, ezagutzen ditun proiektu gutxi batzuk, baino ez nintzen arropa marka jasangarri batekin identifikatua sentitzen. Eta ikusi nun hor, behar bat. Eta behar hori erantzuteko, Julen izan zen berez iniziatiba aurrera eramantzuna, eta ni ikusten nuen ez proiektu interesgarri bat zela, eta gure behar hauei erantzuteko, ondo egon litzatekela, elkartu egin ginen proiektu aurrera eramateko. Esan dezakegu Julen hemen dagoela naiz eta kameran ez den ikusten.
Ba, esan daiteke ez. Bale. Ez, Julenek begiratzen badu alde batera edo bestera jakiteko entzuleek eta ikusleek Julene hor dagoela, baina bueno, gurekin haserre dagoela eta ez duela txintik esan nahi. Eta, bueno, proiektu honen ideia hasten da, baina nola hasten da Euskal Herritik arropa jasangarria sortzeko bidea? Ba, hasiera batean, beti izan dugu argi alik eta gertuen produzitu nahi genitula arropa guztik. Baina hasiera batean, hemen Euskal Herrian ez dago oso desarrollatuta industria hau. Orduan, ezagutzen genitun tailer bakarra ezagutzen genuen bere momentuan, baina kasurik ez ziguten egiten, eta izan zen, korreoak, deiak bota eta erantzunik ez. Orduan, ikusi genuen Bartzelonan, zazki mataron, zegoela industria gehiago. Eta hasiera batean hor produzitu behar genitun, hortik erosten genitulako gure telak, hor daudelako tintatzeko tailerrak, eta hor, aurkitu genuen konfekzionatzeko ere tailer bat. Baina lehenengo frogak eginta gero, ikusi genuen kalidade aldetik eta kalidadea baino transparentzia aldetik ere oso eskas lan egiten zula zazki gure tailerrak. Orduan, azkeneko erabaki bat izan zen, eta kasualidadez, Julenek azkenan bastante investigatuta gero, aurkituzun Donostin beste tailer bat. Eta, gerturatu ginen ara hitz egiteko, eta pixkat ala desesperada komentatu genien gure situazioa, eta ateak ireki zizkiguten, eta geroztik Donostin dagoen tailer honekin lan egite dugu. Eta, nik uste jende asko egongo dela pentsatzen, nola egiten da arropa bat jasangarri, ze ezaugarri eduki behar ditu kamiseta batek adibidez, jasangarria izan dadin. Puntu asko daude. Azteko ze material erabiltzen diren, ze impactuakan material honek, ze bizitza eduki dezaken, ez? Azkenan izan daiteke impactu oso gutxiko arropa bat, baino aste gutxitara ez badu ezertarako balio, ez daka zentzu askorik. Orduan, kalidadea, bere impactua, trazabilidadea eta gertutasuna, eta gero ere guretzako oso garrantzitsua den puntu bat da prozesu guztian lan egiten duten pertsona hauek ze kondiziotan egiten duten. Eta horretarako pixkanaka hasi zineten prozesuaren puntu bakoitza ikusten, edo ez dakit lan baldintzak adibidez ez dakit ze punturaino ikusi daitezken, hori nola egin zenuten? Gure kasuan saiatu garen ez alik eta gertuen produzitzen guztia, Espainian gertatzen diren prozesu guztiak ikusi ditugu. Mugitu gara tailerretara, eta ondo lan egite dute, konfiantza asko transmititu digute, eta alde hortatik ondo. Ezagutu ezin izan ditugun prozesuak direla, algodoiaren kultiboa, eta hortik, una sortzearen fase bioiek zertifikatuak daude. Alde batetik zertifikatu ekologikoak eta bestetik sozialak ditu. Orduan, gustatuko litzeguke fizikoki ere kasu hontan gure algodoia Turkian produzitzen dela. Gustatuko litzeguke Turkiara bidaiatzea ikusteko ze kondiziotan egiten duten lan hor, baina momentu zertifikatu hauek gustuko ditu eta zera bastante estriktuak direla esan digute. Arteko marra desenkusak da mila historio aitzakiari ezurra dario etxeako Aipatu bezala 2021an hasi zenuten prozesua, eta ikusi dugu etzela motza izan, ze zailtasun topatu dituzue bidean enpresa aurkitzeaz gain? Dena izan dira zailtasunak. Izen aurkitzatik, gure
baloreak idaztera, osea, ez da prozesu erresa izan. Hala ere nik uste, esango nuke, prozesurik zaiena, igual, enpresa profesionalekin kontaktatzea, eta, bueno, naiz eta enpresa hasi berri den enpresa bat, eta enpresa txiki bat izan arren, minimo batzutara, minimo batzuk negoziatzea izan da zaiena. Eta, bueno, ze aurkitu genezake Waveback proiektu honetan, ze erosi daiteke? Momentuz, kamiseta mota ezberdinak ditugu, saiatzen gara diseinuan ere pixkat inovatzea, eta ez gelditzea, kamiseta arruntutxetan. Orduan, 3-4 kamiseta mota ditugu, baditugu ere sudadera bi mota, 2 koloretan, eta oain atera berri dugu konjunto bat, txaleko eta galtza luze batekin, eta bainu jantzi bat ere. Eta, bueno, orain jantzeta dukazun jertxea horietako bat da, ez da? Irakurri da danez, tintei ere garrantzia eman diezu, ez? Tinteak bereziak izan behar dute? Behar dute. Guretzat garrantzitsua da, prozesu guztiak zaintzea, ez mimatzea. Eta kasu honetan aurkitu genuen enpresa bat tinte naturalekin lan egiten zula, eta tinte naturalak abantai ezberdinak dituzte. Alde batetik ur kontsumo murriztuagoa du, eta energia gutxigo kontsumitzeu prozesu horrek orduan. Gustatu zitzaigun alde batetik impactu gutxiago zuela, eta bestetik ere koloreak desberdinak direla. Orduan, desberdintzeko beste modu bat ere bada. Eta arropaz gain, kaxak ere zaintzen dituzu, puntu guztiak zaintzen dituzuela ikusi daiteke. Kaxetan zer berezitasun nabarmendu dezakezu? Kaxetan esate duzu bidaltzeko kaxetan. Bai, hori da. Gure pakete guztik hasteko ez dakate plastikorik, iruditzen zitzaigun zerbait ez dakala zentzurik. Eta enpresa, transportatzeko enpresa bat bilatzerako momentuan ere izan zen lehenengo puntua. Ezin diazute jarri ezer gainetik. Orduan, dakagu kaxa, kartoi reziklatutako kaxa bat, eta gero barruan, sorpresa gure kliente kliententzat, bezeroentzat. Bezeroentzat, hori da. Eta, kaxa hauek pixkanaka hasiko zineten bidaltzen, nola izan da arropa ateratzen utenetik orain arteko bide hori? Nolako erantzuna jaso dezute? Oso ona. Egia esan, batez ere eventu fizikoetara mugitu garenean, ikusi dugu kriston harrera ona eduki dutela arropak, prezioa ere baloratzen da, ze prozesuak ezberdinak dira, eta prezio aldetik, beti dago dilema hau, ez? Arropa jasangarria, baino norentzat, nork erosi dezake. Kasu honetan, fizikoki ikusi dugu jendeak ez duela inungo perorik jartzen, eta oso harrera ona. Ikusi daiteke proiektuan arropaz gain, bai webgunean, bai sare sozialetan, kontzientziazio lana egiten ere jarraitzen dezuela, ezta? Bideoak eta post asko zabaltzen dituzue. Bai, saiatze gara, eta hasieratik bastante argi genuen, gure markak, irakatsi behar zula zerbait, ez? Azkenean, guri informazioak asko aldatzen, asko lagundu digu, orduan, goazen informazio pixkat zabaltzera, jendeari ere giltza hau emateko. Eta, aipatuko nuke entzule jakin dezaten bideo horietan oso ondo azaltzen dituela gauzak Julenek, eta nik behintzat gauza asko ikasi ditu dela bideo batzuekin, nekizkienak. Eta, bideo hau duela gutxi hasitzen duten, baina zer daukazute buruan, zein dira aurrengo pausoak?
Urrengo pausuak esan dezakegu zera, arropa diseinu eta arropa mota ezberdinak ekartzea, beste itxura eta beste forma bat hartzeko markak, sare sozialetan jarraituko gu ere gerra pixkatan baten, eta saiatuko gara alik eta hoberen egiten gauzak, proiektu hau aurrera alik eta hoberen eramateko. Ta gurea zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Nik esan nahiko nizuke, benetan mila esker ona ekartzeagatik proiektu hau, horrelako proiektu txikiak sortzea ez da erraza izaten, eta, aurrengo pausoak dituzuenean, eta proiektu honen etapa berriren bat sortzen duzuenean, ongitorriak izango zaretela bigarren kafe bat hartzera. Mila esker. Eta guk Julen eta Julenea agurtu, eta entzuleak agurtu behar ditugu baita ere, June arratsaldeko 6 gainean ditugu. Astelena ja bukatu da gaurkoz. Bazoaz Gasteizera Alabesen igoera ospatzera? Gasteizera ino ez. Etxetik ospatuko dugu, eta listo. Aipatu dizuegu gaur astelena dela, eta Euskal Herriko txoko guztietan ordu eremu berdina daukagula, beraz, saiak direla ia leku guztietan, Gasteizen izan ezik, Gasteizen gaur astelena beharrean larun bata da, eta sekulako festa egingo dute, beraz, handik bazabiltzate ospatu, joka sano, kontuz, festetan, horrelakoetan, ez dakit adrenalinak eta alkoholak eta elkartzen dira, eta bakigu zer gertatzen den, beraz, bihar ez dugu hemen eman nahi albisterik, esanez, atzo, ospakizunean, sexu erasorik egontzela, gorroto deliturik egontzela, edo alkateren bat gehiegi mozkortu dela. Hemen izango baituzue bihar, naiz irratian, egunero bezala, arratsaldeko 4 eta 5. Ordura arte, ondo pasa. Keep calm and bigarren kafea.